Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Ostirala da gaur ekainak 15 eta bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Mikel Zalba etorriko da Nafarroako interinoen plataformako ordezkaria, hemen egon zen orain dela aste batzuk interinoen zerrenden kudeaketari buruz hitz egiten eta gaur horri buruz ere hitz egingo dugu. Horri eta beste gauza batzuei buruz horren inguruan hemendik gutxira oposaketak izango dituztelako eta oraindik zehaztu gabeko zenbait gai daude hor tartean eta Mikelek kontatuko digu eta informazio guztia emango digu. Ondoren idazle bat izango dugu, Maili Etxeberria Otaegi. Zer usain dute Horitzapenek liburua atera egin du hilabete honetan, bere lehendabizikoa da eta pozik dago, argi dagoen moduan azkenean bere lehenengo proiektu hau argia ikusi duelako eta gero nondik norakoak kontatuko digu Mailik. Ondoren bukatzeko gaur kiriketan izango dugu. Aste honetan Ziudadelan jostaketan programaren barnez aurrendako zikloa da euskarazko emanaldiak eskaintzen dituenak, Kiki, Moko eta Koko pailazoak egon ziren eta baita gu ere. Elkarrizketatu egin genien eta gero erreportaia ikusiko duzue saioaren amaieran. Orain saioari hasiera emango diogu, beti bezala egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1300 urtean gertatu zen Euskal Herrian. Bilbon hiria sortu baitzen. Salto egingo dugu 1667 urtera. Frantzian Jean-Baptiste Denis medikuak historiako gizaki bati egindako historiako lehendabiziko odol transfusioa burutu zuen. Ekainaren 15eko albisteak ezagutzeko unea. Goazen. Udalak, Iruñeko udalak programa bat antolatu du sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara. Hitzaldiak, musika, bertso saioak eta zinema emanaldi bat antolatu edo prestatu ditu. Ekainaren 19an hasiko da programa hau eta ekitaldi instituzional bat ere hartuko du bere baitan. Hilaren 28an eguerdiko 12etan Udaletxe plazan, Iruñeko Udaletxe plazan gauzatuko dena. Nafarroako emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean koordinatzeko Oio Kontseilariak erakundeen arteko 3. akordioaren urteko txostenaren datuak aurkeztu ditu. Horrez gain, tokiko protokoloak lantzeko gida aurkeztu da. Banatu taldeak enplegu sorrera saritu eta langabezia eragiten dutenek astinduko ditu. Puntu berdea ezarriko dio geltoki egitasmoari eta puntu beltza berriz Nafarroako enpresarien elkarteari. Altsasuko gazteei jarri dizkieten zigorrak ez dira nahikoak fiskaltzarentzat eta helegitea aurkeztu du Auzitegi Nazionaleko apelazio aretoan 2016ko urriaren 15eko liskarrak terrorismo delitutzat jo daitezen. Altsasuko auzian zigortutako gazteen gurasoek larun batean ekainaren 16an Iruñean egingo duten manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Azken 4 hamarkadetan Nafarroan 9 urte igo da bizi itxaropena. Sanferminetako talde bortxaketarengatik kartzelaratutako gizonak behin-behineko kalera ateratzearen kontra dago Nafarroako gobernua. Astelenean, datorren astean, Nafarroako auzitegiak defentsak aurkeztutako kaleratze eskariak aztertuko ditu. Nafarroako gobernuak idazki bat eramanen du.
preso segi dezaten. Udako formakuntza ekintzetarako diru laguntza deialdia ireki du Hezkuntzak. Desgaitasunen bat duten ikaslei zuzenduta daude eta 30.000 euro bideratuko dira. Eskaerak gaurtik hasita uztailaren 3 arte aurkeztu daitezke. Gazte mugimenduak kanpaldia antolatu du Altsasuko gazteei elkartasuna adierazteko. Atzo hasiera eman zioten bertso saio batekin gainera. Gaurko egunkariek dituzten azalak ikusiko ditugu orain eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, genero indarkeria dela eta Nafarroan jarritako sententzien 80% kondenatzaileak dira. Azaleko argazkian Uztarrotzen grabatzen ari diren pelikulako aktoreak ageri dira Uztarrotz lo nunca visto filmearen platoa izenburupean. Diario de Noticiasera pasako gara orain. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Nafarroan bizi itxaropena 9 urte baino gehiago igo da 4 hamarkadetan. Azaleko irudian selektibitatean nota hoberenak atera dituzten gazteak agertzen dira. Izenburu honek laguntzen du irudia. Ikasle eredugarriak. Nafarroako egunkariak alde batera utziz, gara ikustera pasako gara orain. Lerroburu hau nabarmentzen da. Fiskaltzak Altsasuko gertakariak terrorismotzat jotzen saiatzen da berriro ere. Azaleko argazkian Argentinan abortua legeztatzearen aldeko mobilizazio bat erakusten da. Azpian titularrak halaxe dio. Argentina ere abortuari zigorra kentzen hasten da. Euskal komunikabideei dagokienez, berri egunkarian hau daukagu. Europako Banku Zentralak zorra erosteari utziko dio urte amaieran azken 3 urteetako politika atzean utzita. Horren azpian, azaleko argazkian, Bernuesen soinujolearen semearen eleberriaren rodajea ikusi daiteke. Pelikula bat sortzen ari bai da Bernardo Artzagaren ipuinean edo eleberrian hobesanda novelan oinarrituta. Ezkerreko zutabean gainontzeko berriak eta edukiak ditugu. Arian atalean, Jose Antonio Pastor, PSeko politikaria denaren hitzak agertzen dira. Lantaldearen orain arteko urratsak ez ditugu gustuko, baina badago denbora. Horren azpian, fiskalak eskatu du gazte auzipetuak terrorismo delituengatik zigortzeko. Beherago, Cabezudoren kasuari erreferentzia egiten dion berria ageri da eta titularrean biktima baten testigantza edo esaldi bat. Cabezudok atea giltzaz itxi eta gorde egiten zuen. Horren azpian abortua despenalizatzea onartu dute Argentinan bozketa doi-doi irabazita. Kirolari dagokionez, munduko koparen hasiera festa biribildu du Errusiako selekzioak. Eta amaitzeko bizigiro atalean, Joaquin Frank Nobel saridunaren hitzak irakurri daitezke. Ez dira jabetzen internetek zer aukera dituen aberastasuna esploratzeko. Horren ordez, Facebooken dabiltza. Bukatzeko, goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. Goian ezkerrean, San Ferminetako talde bortxaketarengatik kartzelaratutako gizonak behin-behinean kaleratzearen kontra dago Nafarroako gobernua. Alboan eskuinean, LGTBIQ+ bertso saioa Iruñean, Agirre, Arregi, Alkaitza eta Majuelo. Beherago ezkerrean jarraituz, banatu taldeak enplegu sorrera saritu eta langabezia eragiten duena astinduko ditu. Beherago eskuinean Altsasuko auzia salatzeko elkartasun gunea muntatu dute, eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Bukatzeko, fiskalak terrorismo delituari eutsi nahi dio Altsasuko auzian. Goazen asteburuaz disfrutatzeko ze aukera dugun ezagutzera, gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Igandera arte Ermita Gaina mendebaldean dendabiziko pintxoaren astea ospatuko da eta sarrerak 1,5 euro edo sarrerak ez barkatu pintxo bakoitzak 1,50 euro balio du. Ekainaren 15 arte, hau da gaur azkenengo eguna izango da,
Ezkaba 1938-2018 izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko. Planetarioan ikusgai dago eta sarrera librea da. Ezkabako presondegiaren ingurukoa da. Gaur arratsaldeko 5etan ikuskizuna euskeraz aurrendako, Zitadelan, Dindaikale jolas eta tarierrak, Ziudadelan jostaketan programaren barne kokatuta dago eta euskarazko emanaldia izango da. Sarrera librea da. Gaur Azpilagainako auzoan jaiak hasiko dira. Igandera arte iraungo dute eta arratsaldeko 6etan hasiko dira ekintza guztiak. Geroago txupinazoa botako da gaur arratsaldean eta esan bezala igandera arte iraungo dute. Gaur arratsaldeko 7:30 eta ekainaren 26 arte ondare inmaterialaren zikloaren barne ekintza ezberdinak eskainiko dira Nafarroako museoan. Gaur adibidez, arratsaldeko 7:30 hitzaldi bat gazteleraz. Virgen del Camino, devoción y resistencia del pueblo yaqui de México, doakoa. Gaur arratsaldeko 8etan, zinemaren eta emakumeen 32. erakusketa internazionalaz edo zinema jaialdi horretaz disfrutatzeko azkenengo aukera izango da. Gaur Marixeli pelikula proiektatuko da eta sarrerak 5,5 euro balio du. Gaur gaueko 10:30 Central Cafe Antzokian Los Txitxos kontzertua eskainiko dute taldearen 45. urteurrena dela eta. Sarrerak 15 euro balio du. Bihar arratsaldeko 4:30 Zitadelan, Zitadela Rock Lurraldea jaialdia gauzatuko da. Sarrerak 65 euro balio du. Bukatzeko igandean arratsaldeko 7:30 Central Cafe Antzokian bakarrizketak Loulogio humoristaren eskutik. Sarrerak 10 euro balio du. Gaur eguzkitsu egongo da arratsaldean bero lainoak garatuko dira. Egunaren bukaeran lainoak ugaritu egin daitezke. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da, temperatura maximoak gutxi edo nahiko igoko dira. Larunbatean Iruña aldean hodeiak ostartei gailenduko zaizkie. Ipar haizea ibiliko da, arratsaldean indartsu. Temperatura minima gutxi edo nahiko igoko dira. Maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandean Nafarroko ipar partean nahiko lainotu egongo da, baina ateria utziko dio. Hegoaldean aldiz giro eguzkitsua nagusituko da egunaren hasieratik. Soilik bero laino batzuk agertuko dira arratsaldean mendi inguruetan. Iparraldeko haizea ahul ibiliko da arratsaldean biziago. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik sumatuko, maximoak 20 gradu inguruan mugituko dira ipar isurialdean eta 25 gradu inguruan hegoaldean. Berriei helduko diegu orain. Zizurrekin hasiko gara lehenengo. 2018 urteko lehen 6 hilekoari dagokion hiri lurraren eta landa lurraren kontribuzioa borondatez ordaindu daiteke jada ekainaren 30 arte. Helbideratutako ordainagiriak data horretan banketxera igorri edo bidaliko dira. Bestalde, udaletxean berdintasun departamentuak zizurko talde feministarekin elkarlanean batera, debekatutako zizurretik zizur askera puntu kritikoen identifikazioa eta aldaketarako proposamenak izena duen ekitaldia antolatu dute biharko larunbatarekin. Hitzordua goizeko 11etan izango da Zizurko kulturetxean.
Udako igerilekuetaz disfrutatzeko aukera dagoeneko Zizurren instalazioak ekainaren 8an ireki baitziren. Ekainaren 9 arte irekitak mantenduko dira. Atarrabiara pasako gara orain, eta Atarrabiako jaietan txosnak jartzeko eskabidea aurkeztu alda dagoeneko, konkretuki ekainaren 29 arte. Besteen harira, Atarrabiarekin jarraitzen ari gara, abuztuaren 1-tik 17ra jaien kartela aurkezteko aukeratzeko antolatu den txapelketan parte hartu ahalko da. Lanak edo obrak kulturetxean aurkeztu beharko dira. Gaur kulturetxeko antzokian misioetako musika barrokoa eta Boliviako Amazoniako dantza tradizionalak ezagutzeko aukera izango da, arratsaldeko 8etan izango den eta 5 euroko sarrerarekin egingo den emanaldiarekin. Interneten erosi daitezke gainera sarrera horiek. Udalak bukatzeko arkitekto tekniko aholkularia kontratatzeko deia egin du. Uztailaren 2 arte eskaerak aurkeztu ahalko dira. Iruñarekin amaituko dugu. Biochef lorategi jangarriak deritzon programa abian jarri da. Lore zaintza eta gastronomia batu egingo dituen ekimena edo proiektua. Ingurumenarekiko eta gizartearekiko konpromesua ere bilatuz antolatu da ekimen hau. Joakin Maia eskola bereziko 250 ikasle baino gehiagok kontzertua eskainiko dute gaur Boskezillo tabernan. Arratsaldeko 6:30etan izango da. Horren aurretik gainera arratsaldeko 5:30etatik aurrera kalejira bat irtengo da San Francisco plazatik. Asteburuari dagokionez, manifestazio batek eta San Ferminetako maratoiaren proba batek ere larunbaterako trafikoan eragingo dute. Sarrerak eta hiriaren barneko zirkulazioan aldaketak izango dira. Gazteriaren etxeak sukaldaritza lantegi bat eskainiko du Akari gastrotekaren baratza bizia, baratza hila, pintxo, famatua eta saritua elaboratzen ikasteko. Ekainaren 20an burutuko da tailerra edo lantegia eta inskripzioa gauzatu daiteke dagoeneko. Musika martxan zikloa gaur hasiko da gazte ezberdinek osatutako 4 musika taldeen partaidetzarekin. Esan bezala, gaur lehendabiziko kontzertua eskainiko da, arratsaldeko 6:30etan Iturrama auzoko Zibiboxaren enparantzan. Gazteriaren etxeak antzerki jaialdi bat antolatu du ere asteburu honetarako. Gaur hasiko da esandako aipatutako jaialdia eta teatralari eskolaren ikasleriarekin antolatu egin dute ekimena. Lehendabiziko obra 5 antzeztuko direlako, gaur arratsaldeko 6etan gauzatuko da. Sarrera librea da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu behar da dohainik han bertan. Udalak lehen eta 2. hezkuntzako ikaslei zuzendutako eskola literatura txapelketaren sariak banatu egin ditu. Baita gazteei zuzendutako lehiaketari dagozkienak ere. Guztira 827 ipuin eta komiki aurkeztu egin zituzten lehendabizikoan eta 124 obra narrazio labur eta olerki bigarrenean. Elektrizista behar da mutiloan, elektrizitate eta elektronikako goi maila ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali,
komerzial abildua grupoirrial.com melbidera. Elektromekanikoa behar da mutiloan, elektrizitate eta elektronikako jakintzak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali komerzial abildua grupoirrial.com melbidera. Telemarketing langilea behar da Arangurenen marketing saileko ikasketa baloratuko dira. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali moroz abildua intedia.com melbidera. Tornatzailea eta fresatzailea behar da mutiloan, goi mailako ikasketa baloratuko dira. Mugagabeko kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali ofertasbi abildua navarra.es elbidera. Idazkaria behar da Iruñan, administraritzako goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali lanpolsa abildua jasoikastola.net elbidera. Bi elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate eta elektronikako ikasketak eskatzen dira. Behin-behineko kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali selitel abildua ja.com elbidera. Teknologiako saltzailea behar da Iruñan, urte bat eta 3 urte tarteko esperientzia eskatzen dira. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali caterina.moral abildua randstad.es elbidera. Zerbitzaria behar da Atarrabian, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikulunak korreoz Calle Mayor emeretzi BA 316 Bilaba. Estankoan aritzeko langilea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da. Kurrikuluna bidali JL Rodríguez 402 abildua gmail.com elbidera. Administraria behar da Iruñaldean, administraritzako ikasketak eskatzen dira. Ordezkatze kontratu izango da. Kurrikuluna bidali personas.ilundain abildua gmail.com elbidera. Bi gelzero behar dira Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, behin-behineko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali soluciones obra insa abildua gmail.com elbidera. Karretilleroa behar da Iruñan, lan ikasketak baloratuko dira. Aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali sonia.jimenez abildua randstad.es elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa abildua gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.